Zure seme-alaben zoriontasuna nahi duzu. Horregatik zaintzen dituzu hainbat kontu eta aldioro erabakiak hartu. Elikaduran, zebrabideak gurutzatzean, lotarako errutinetan. Hoietan bezala, hizkuntzekin ere uneoro egiten dituzu hautuak. Ohartuki edo ohartukabean. Beti haurrari laguntzeko, baina maiz nola lagundu ziur jakin gabe. Euskara eman diozu, baina nola motibatu egin dezan? Zergatik da garrantzitsua guraso aktiboa izatea? Zer dago familiaren esku? Zure esku. Gehiago jakin nahi baldin baduzu, heldu den asteazkenean urriak 6, arratsaldeko 8 aintzina, era.eus webgunearen YouTube kanalean izanen gaituzu. Era, zure aukera.